Seguro zuk ere baduzula pertsona negatiboren bat ondon. Seguro parkera joan eta badagola beti gurasoren bat dena negatibo ikusten dola. Bere amagarrok txokolate gehiegi ematen diola txikiari. Irakasle honek ez duela martxan jarri ezak zer eta gaizki egiten ari dela. Parkeko gurasori kritikatzen ari dela bere semire zizkiolako mugak jartzen. Seguro zuk baduzula olakoren bat ondon. Ta hoiekin zer? Pues lehenbiziko gauza eta importantena, alden eta denbora gutxina pasatu beraiek. Egia da batzutan dela zure semean lagun nobenan ama. Orduan, bai edo bai, espazio eta denbora honitz konpartitu behar duzu. Binon, konpartitu behar den hortan, batzutan sartzen gara buklean eta behar baino denbora askoz gehiago goten gara beraiekin. Orduan, alden denbora guziak kendu, hobe. Bertzela, haunitzetan bera negatiboa da, baina gu ere bere negatibotasun hortan erortzen gara. Ai, ama, jo, pasatu da txalde guzia berekin, eta egon da txalde guzia irakaslei buruz kexatzen, aurrari buruz kexatzen, ez dakiz zer, ni onduan. Bueno, nire esku dago, momentu batin joatia buelta bat ematera, edo joatia motxilan bila eta ez etortzea 45 minutotan, ez? Badaude momentuak bai edo bai elkarrekin egon behar garenak, ni badire bertzen momentu haunitz, pixkat distantzia hartzen aldugunak. Orduan oso importantea da, zu aktiba, jarrera aktiboa izatea eta erratea, listo, hartu behar du distantzia pixko bat. Nio ez zerratikan, baizik eta zure denbora, zure energia, zure espazioa zaintze hortatik, ez? Nekatuan nago, ezin du gehiago, distantzia hartuko dut. Edo gaur, indar gutxikin heldunez parkera, ez dut fundamentorekan nagoz, gainditu baditut 1000 arazo, ez naiz egon bar bere drama guztiak aditzen. Ez? Ez jarri ardura guzia bere ganda, zegiten aldundik. Justuko denbora pasatu berek. Bigarren gauza eta oso importantea, olako pertsona batekin bai edo bai denbora bat pasatu behar duzu, argi izan behar duzu ezin dela aldatu. Ez? Zuk bertze modu batean jokatuko zenuke, zuk bertze zerbait errango zenuke, zuk ez zenuke inoiz horrela solastuko amagarruari buruz, edo irakasleari buruz, baina berak bai. Eta berak ez badu aldatu nahi, ez da aldatuko. Orduan, haunitzetan hortan hanka sartzen dugu, ez? Saiatzen gara, goxo-goxo erraten zer egin beharko lukeen, ai, igual, amagarruari erran beharko diozu ez dakiz zer, edo igual irakasleari erran beharko diozu, garaia pazientzia galdu, eta igual erraten diozu modu bortitzagoan, baina berak ez badizu laguntza eskatu, berak ez du aldatu nahi. Eta ez du inporta zer errango dizu, nagian egunen batin bai errango dizu, baina ez du egingo, edo aserretu ingo da eta aurka ingo dizu. Orduan, ez du merezi. Azkenen, egiten duzun bakarra da zure energia jetxi, rollo txarra sortu zuen artean, eta eskatu ez dizuten leku batean sartu. Orduan, berak, bere amagarruan kontra solasean aritu nahi dula arratsalde guzia? Zoragarri. Kontua da, zuk aditu nahi duzu hori, edo ez? Ez, joan. Bertze pertsona bateri agian entretenitu egiten zaio elkarrizketari. Agian bertze pertsona bateri gustatzen zaio persona horrekin egotea eta interesgarria egiten zaio, bera abenturak aditzea. Orduan, zu zara aldatu behar zarena. Ez saiatu beste pertsona aldatzen. Eta gero, hirugarren klabe importantea izango zen askotan olako pertsonak egiten dutena da nekatzen gaituzte haunitz. Ez? Zu joten zara arratsaldin, bazoazi zure txikiakin, etxetik atetzea kosta zaizu rato bat, gatazkaren bat izan duzu, gainera itxia, lanean agian izan duzu baitare lanpeto ibili zara, bikoteak enezakiz zerzu energiaz, justu xamar heldu zara. Elkartzen zara olako pertsona batekin, eta pertsona bat dire txupopteroak. Kentzen dizute, gelditzen zaizun energia gutxi hori, kentzen dizute, ez? Orduan, nahi eta nahi ez berekin 45 minutu egon behar balima zara, gero zure lana da pixko bat erratea. Agian etxera joan baino lehen, paseotxo bat, ez? Joan behar naiz erosketak egitera kotxe joan beharrean oinez joango naiz, eta telefono alde batetara utzita, egongo naiz 5 minutu pasitzen, erosketak egitera. Baina, bintzat pasitzen, eta nire buruakin konektatzen, ez? Energia pixkat igotzen. Edo, leher eginda nago errango diot bikoteari aizu. Parkean atxalde txarra pasatu dut, agobiatua nago, behar ditut 10 minuto niretzat. Orduan hartu zuk aurrak edo hasizu afariakin, zeni behar dut deskantzatu pixko bat. Zure energia zaintziare zure esku dago. Ez baduzu hori egiten, ze pasatzen da? Askotan etxera joten zara kargatua, energiarik gabe, eta aurran lehenbiziko kasiketakina, haserre atetzen zaizu. Eta ero ez duzu lertzen nondik heldu zaizun haserre hori, eta gainera pentsatzen duzu dena dela parkeko pertsona horren kulpa, ze karo, bere kulpa, arratsalde guzia lata ematen egonda, baina zara konturatzen agian zuk ez duzula deus egin berriz ere zure energia zaintzeko.
ez duzula zuretzat momentutxo bat hartu, ez duzula registratu nola sentitzen naiz, nola nago, leher eginda nago, energia gabe nago, behar dut momentuan niretako, behar dut urbaso batean isilik eta 2 minutu aurrik gabe egon. Hori zure esku dago. Eta zuk hori ez baduzu egiten, bertze pertsona bere etxera bai eta bai, zuk berari botako duzu kulpa, baina bera ez da aldatu behar, hurrengo egunen egoera errepikatuko da, eta zuk zure txikiari oihu egiteagatik sentitzen duzun kulpa ez dizu inork kenduko. Horregatik, importantea, ahal baldin baduzu, berekin ahalik eta denbora gutxina pasatu. Berekin egon behar baldin bazara, ez saiatu aldatzen, disfrutatu bere konpainiaz. Ez? Ba, egon berekin solasin, ahal baldin baduzu gaia desbideratu, perfecto, batzutan olako pertsonak haietzen da punto bat ere, non olakoa diren jende guziari beraien drama kontatzen dizkioten, baina zuk ez badizu aditzen, eta zuk bertze elkarrizketa bat ateratzen baldin badiozu, agian zurekin bertze elkarrizketa bat izango du. Ez? Orduan, zu saiatu sujetu aktibo izaten eta pixkat eramaten bertze punto batera, eta ezin baldin baduzu, gero oroitu etxera joan baino lehen, zure buruakin konektatu eta zure energia berriz indar berritzea. Gauza hauek egiten baldin badituzu, ikusiko duzu nola zure arratsaldea erabat aldatuko den.